Neukan guztizen amez bat. Jesus Maria Santos anabitarte naiz Astiarroko basere batekoa, Euskitzekoa. Lan egite familiko fabrika batian, sukaldeko moldek eta moldek egiten dugu. Eta aukertzen naiz pixkat alkatetzarako hori pintzieten eta hemen hau. Lehenako aurkeztu nintzen oaintala 4 urte Peru listetan, baina nintzen atera, zartetan ez esperantzek eta baina oain arte naiz politikan niri. Bueno, eskatu indiate, ikusi beste kondizionante daudela, usteet hobeto egin litekela, gure ekipoakin gehiago sortu litekela eta hemen hau. Eskain intziaten, gainez nola autogai izan nintzen bozeramalea Nastiba Garbia asuntokin eta, bueno, usteet gauzak hobeto egin litekela eta hemen hau. Gure eskaintza hasieran izango da atez kontra gaude eta horretaz gatatzen bakia ingo deula konsulta bat herriak erabakitzeko nahi badu kendu atez-atezkoa. Nahi dugu nolabait enpresakin eta lagundu pixka enpresetan lana sortzeko eta gaztei pixka laguntza mateko. Aidea elkartekin eta egoten aidea eta bekin hitzeiten, aber ze asmo daukaten o ze falta dauketen pixkat laguntzeko. Netzako Santiago mendik, da beti gustatzen zait, gero kriston bistak eta Astiarro zuek gustatzen. Ermita, Santiago mendiko ermita. Nire gustokoa nire usoa, hasieraz, baina bestera hau kolpeturri, behanturik. Bueno, mendin ibiltzia, pasientzia, eta gero baskari bat egitea, toki oso nago. Netzat, duri gabe Norberto Almandor, gainez musika eskola bere izena daukana eta da gauz bat Astiarran nik uste gauza daukela musika eskolatik. Nire gustokoa txot hasiera. Zatik Astigarra oihartzuna ikusten da kanpo asko ikustea eta Astiarraga ikustea kanpoan nahi posa ematen, netzako dena. Nire Astiar bihurtzen dauket eta netzako Astiar izatea da gauza hori.